Ikasi garuna zure alde erabiltze. 3 hack mental zure burua zure alde erabiltzeko. 1. Egin irrifar gogorik ez baduzu ere. Garunak hori ikusita dena ondo dagoela pentsatzen du eta dopamina sortzen du. 2. 2 minutuz postura firmean jarri, sorbaldak igoz eta hartu arnasa sakona. Garunak testosterona sortzen du eta kortisola jaitsiko. 3. Eskertu ez daukazun zehozerrengatik eta helburu hori lortzeko modu bila hasiko da. Eman like bat gustatu bazaizu eta jarraitu. Ondo izan. Ikasi garuna zure alde erabiltze. 3 hack mental zure burua zure alde erabiltzeko. 1. Egin irrifar gogorik ez baduzu ere. Garunak hori ikusita dena ondo dagoela pentsatzen du eta dopamina sortzen du. 2. 2 minutuz postura firmean jarri, sorbaldak igoz eta hartu arnasa sakona.